oso ondo guzti. Bai, leheno kirolak izan ditu, eta amaketako soziedeak eman dio, Elizan izan geha, eta baina bazkaretia. Horrena jazte pikatzeko entermesak, araizopa, legatza, eta gaineko ez dakigu. Oso politia, oso ondo pasatzen dugu. Jo bersolarek izan ditu. Baina zia gauza dantzaiteko. Tertuli gine, zartun gehiata. Bestak aztientza bizatea eta baino, guz hartu geha eta jateak usta etortzea. Hirugarren aldia etortzen ezela. Ez da, lehen aiunet da egun da berroita mar bat oitalagoa, dema bakoitzien da. Guztua gaudu, eta ondo zerbituta. Zartu ezkego Patrika ire geixio biretzen zailo, eta ezatigu eskatuko geho, diredik ganda. Hoi danak ezagunak, hau giru aizpak, hoi bilak aizpak, eta gainetxe herriko danak ezagunak, alkaragin bazkaltzeko. Gure plana hause, gero hor hartxaldian trikititxe gutxe. Goizetik gana, bezantzun lehen da bizi. Eta geho, amaketakoa sosia dian. Doain hemen bazkaritea. Beno, geho zehar, errekirolak. Doain hemen bazkaritea. Ondo, bai oso goizua. Bazkaltzen man txauzo, beno ikintxe, launakin. Aspol urtetan urtero hemen. Tanak ez dietortzen, baina bai estimatzekoa da. Ono ambientia. Bersolak, kantatu gotua, lehene kantatu hor. Kantatu gotua hemen geho. Ditzaso eta teleria. Bestetan gugez asko ez. Gero, San Barreunien mesata, gero elizmenden amaketakoa eta janda, bai. Dantzan ez, usartu gode dantzago.